Gaur torturaren aurkako eguna da, Jose Arregiren heriotzak orain dela 42 urte markatutako efemeride bat. Jose Arregi Karabantxelgo espetxean hil zen, dependentzia polizialetan 10 egunez torturatua izan ostean. Baina Jose Arregirena dakigunez, kasu bat baino besterik ez da, milaka eta milaka kasuren artean. Estatu espainolean tortura sistematikoa izan da, eta bai Eusko Jaurlaritzaren informeek eta berriki Nafar gobernuarenek ere, esan duten bezala gutxienik 5.000 eta 400 pertsona, 5.000 eta 400 lagun izan dira torturatuak hamarka luzeetan zehar Euskal Herrian. Horrek zera adierazten du, alde batetik, Estatu espainolak tortura erabili duela Euskal independentismoaren kontra, bestetik, modu sistematikoan egin duela, eta hirugarrenik, torturaren inguruan egitura zigorgabetasunean oinarritutako egitura oso bat antolatu eta diseinatu zuelako izan dela posible. Estatu espainolean tortura ez da ikertu, tortura ez da jasartu, eta kasurik gehienetan, guztietan ez esatearen, torturatzaileak, arduradun polizialak eta arduradun politikoak ere zigorgabe atera dira. Are gehiago esango genuke, kasu batzuetan baita sarituak ere izan dira horregatik. Guzti horrek torturaren biktimak bigarren mailako biktima egiten ditu, eta gure ustez herri honetan justiziazko eta bizikidetzazko agertoki bat egongo baldin bada, beharrezkoa izango da torturaren biktimak ere biktimak gisa aitortzea, eta beraiek ere beraien egia, justizia eta erreparazioa edukitzea. Euskal Herria Bildutik gure borondatea da horren alde lanean jarraitzea, eta biktima guztiek bere aitortza izan dezaten aukera guztiak edukitzea. Horretan jarraituko dugu.